Kaixo, Donostia garestia dala, ez dala, aizue, gai izango otean naiz Donostian egun zoragarri bat 20 eurokin pasa ahal izateko, nik uste dut, baietz, baina ez duzu pasan, ez gozaldu, bazkaldu, afaldu, zehose hartu, gauza pilua egingo ditut, ikusi eta ikasi. Eguna hasteko, Donostiako Askatasunaren hiribidean kokatutako taberna batera jo dut. Avenida 21 izena du. Eta duela urte batzuk, The Independent aldizkari Britaniarran goraipatu zuten taberna da hau. Croissanta eta kafea. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain... Gosari zoragarria izan da. Nik uste dut eguna pasatzeko sasoi betean geratu naizela, bapo gehatu gea, eta 3,25 € zirenez, oraintxe bertan 16 euro eta 3,35 zentimo dauzkat eguna jarraitzeko. Aurrera! Tira, goiz bikaina pasatu dugu, ezta? Alde batetik arteko denara joan bera. Bertan Kristinak jazaldiaren 50. urte hurrena dela eta erakusketa zoragarria erakutsi digu. Bertan arte obra polipolitak zeuden eta egundoko detaileak eta eman dizkigu. Bestalde Kubo aretoan, hementxe bertan ere beste doainiko erakusketa batera sartu ahal izan gera, eta bertan 20 eta 21. mendeko emakume artisten erakusketa ikusi ahal izan dugu, ezer pagatu gabe, eta orain gosearen lehen ziztadak somatzen hasi naiz, eta gosaritikan ezer gehiago gastatu ez dudanez, oan ja bazkaritan ikusiko dugu zenbategatik bazkaldu dezakegun, ondo eta gustora gaina. La Perlako burger terrazara joatea asko gustatzen zait. Alde batetik hamburgesak izugarriak direlako eta bestetik parajea zoragarria dalako. Bete-betean asmatu dudalakoa naizue kategoriako lekua eta hamburgesan zoragarria zegoen naizue. Eta ondoren Kontxako badian bainutxo bat hartzen baldin badugu, ondo ez da, doainik da. Bainu freskagarriaren ondoren, helatu gozo baten bila joan naiz. Eta jaten dudan bitartean, Donostiako badiako barkuak ikusiko ditut eta Urgulmenditik bueltaska txiki bat emango dut. I told them no, no, me a one business woman. Sister Nancy, she a 1 in a 3 million. Sister Nancy, she a 1 in a 3 million. So bam bam, say what time, bam bam, bam bam, bam. Afaltzeko bi leku berexitara joan naiz. La Mejilloneran patatak eta mejilloiak hartu ditut, eta Akerren Donostiako garagardorik hoberena eta bista hoberenekin bukatu dut eguna. That I'm your loving man, kiss me and squeeze me tight.